Bermeo, jaietan murgilduta dago, eta asko dira asteburuan Bermeok hartuko dituen ekitaldiak. Besteak beste, The Hammer Killers eta Sea Maiz taldeen kontzertuak, sukalkia, danborrada, susiriak, eskupelota partidak, baserri eta bere azoka erraldoia, 36. Bermeoko uria ikurrin estropada eta Urdaibaiko arraunlari harrera ekitaldia. Jaiak irailaren 7 hasi ziren, eta giro polita izan da egun hauetan Bermeon. Ildo horretan, ekitaldiekin jarraitzeko, irailaren 14an, ostiralean, gozatzeko aukera pila izango da Bermeon. Besteak beste, danborrada izango baita. Aiarako musika bandarekin, kale jira eta ekitaldia egingo da Gaztelun. Horrez gain, egunean zehar, 13. Alkartasun batelo estropada, makillaje tailerra eta dantza parte hartzaileak, txosna poteoa, sakatu elektrotxarangarekin eta Aiarako musika bandaren kale jira izango dira. Gaueko 10 berriz, Lameran, The Hammer Killer eta Sea Maiz taldeen kontzertuak izango dira. Hurrengo egunean, irailaren 15ean, 53. Sukalki eguna ospatuko da Bermeon. Aurten, gastronomia txapelketak jasangarritasunarekin lotutako berrikuntzak dakartza. 2018. Urtean ospatuko den hau, orain artean egindakoetatik jasangarriena izango da. 100 pertsona biltzen dituen txapelketa honetan, aurten antolatzaileek askotariko hondakinak biltzeko edukiontziak banatuko dituzte. Gainera, berauek egoki erabiltzeko, eskuorriak ere zabalduko dituzte. Bertaratutakoak birziklatzera gonbidatu eta animatzeko. Era horretara, herriko jaietako gitarauaren barne, egun berezia ospatzeaz gain, inguru giroari keinu egingo zaio, eta arduratsuak izaten ikasteko gonbidapena luzatu. Antolakuntzak, 3 edukontzi berde eta beste 4 hori jarriko ditu eremuan zehar, hondakina jaurtitzeko. Halaber, olio hondakinak batzeko ere, ontziak ezarriko dituzte. Horrela, parte hartzaileei izena emateko unean informazio liburuzka emango zaie, eta erronkak duen garrantziaz ohartarazi. Goizeko 11etan izango da izen ematea. Parte hartzaileek, eguerdiko ordu batean aurkeztu beharko dituzte kasolak, eta saribanek eta ekitaldia arratsaldeko 5 aurrera izango da. Aurten, sukalki jasangarria izateko lan egingo da, eta talan 8 eta 14 urte bitarteko umentzat gilda eta entsalada tailerrak izango dira. Euskaraldia ere sukalki egunean presente egongo da. Bestalde, sukalki egunean baita ere, 36. Bermeo uria ikurrina estropada ospatuko da. Bermeotarra fanfarreak, Durangoko sugarri fanfarreak eta inkansables taldeak giro ezin hobea sortuko dute herrian. Gainera, air gitar txapelketa izango da eta Els Dimoins de Morela Correfox kale jira izango da Arrezikaletik eta Txosnaguneraino. Gaueko 10 Willis Drummonden kontzertuarekin martxa jarraituko du Bermeon. Igandean, irailaren 16an, Santa Eufemia egunean, baserri giroko azoka eta aberen azoka izango da. Eta iaz bezala, erraldoia izango da. Izan ere, 3 eszenatoki artiko baititu. Lameran, baserri giroko azoka izango da. Eta San Francisco enparantzak honakoak hartuko ditu. 6. oioen erakusketa eta Euskal Oioaren Bizkaiko 4. txapelketa. Bermeoko abereen erakusketa eta Busterrien erakusketa. Horrez gain, Herriberan nekazaritzako makineriaren erakusketa bat egingo da. Goizean, Segundo Izpisua eta San Francisco kaleetako trafikoa itxi egingo da. Eguerdian, udalbatza Santa Eufemia plazara abiatuko da, Aiarako musika bandak eta Bermeoko txistulariek lagunduta. Eta bertan, Bermeoko erraldoien konpartsaren ekitaldia eta Aiarako musika bandaren saioa izango dira. Ondoren, omenaldia egingo zaie Gazteluko takonen dendari eta Mainuko azken artzainari. Ostean, balkoitik balkoira bertso saioarekin gozatzeko aukera izango dute bertaratutakoek. Horrez gain, Zebasek antolatuta, Ama Begoña urpean tronuratzearen 55. urteurrena ospatuko da. Goizeko 11etan portutik irtengo dira Gaztelugatzerantz, eta bertan mesa, Lore Eskaintza eta Joseba Fernandez Gaztelugatzeko San Juaneko batzordeko lehendakaria eta Ramon Garizar, Kankin Kabara txistu taldeko kidea, omenduko dituzte. Eta eguerdiko ordu batean, monolitoa inauguratuko dute. Arratsaldean eskupilota partidu nagusiak izango dira Hartza frontoian, eta susko zezena izango da Goiko plazan.
Horrez gain, Urdaibaiko arraunlariei arratsaldeko 8:30 harrera ekitaldia egingo zaie Lamoerako eszenatokian. Denboraldi oso ona egin dutelako eta erakutsitako kirol maila izugarria izan delako. Jaiekin bukatzeko, ohikoa den moduan, Doluzko ibilaldia egingo da Siziliri azken agurra emateko. Gaueko 10:00 ekingo zaio ibilaldiari. Ondoren Sizili erreko da eta Zaragozana pirotekniaren eskutik zuziriak izango dira. Beraz, Bermeoko jaietako azken txanpa ekitaldiz beteta etorriko da.